Kaixo eta ongi etorri saio berri batera, gaur uztailak 18 Burlatara hurbildu gara, gaur kalderete eguna ospatuko dute hemen, beraz ikusiko dugu zertan dauden sukaldatzen eta zer moduz egongo diren. Beraz, goazen ezagutzera. Sukaldaria. Bueno, kaixo, zer moduz? Kaixo, oso ongi hemen. Zuek ze ordutan etorri zarete ona? 12, 11, zer dutan. 12 iritsi gara. Eta zergatik hain goiz? Hain goiz, zegoen dena beteta ia, Zegoen... Eta, bueno, baina jasi zarete hemen sukaldatzen, ez da? Bai, sukaldatzen ja. Baina padaekin pasatu gara eta daukagu ja dena betea, eske ja nokabena. Baina, kontatu zein den prozesua kalderete bat egiteko? Pues hau da receta propia. Baina hemen, da, lehenengo egitea pixka bat aragia eta gero ja hartzen zara egiten sofrito eta gero ja padaekin, pues, palante. Gero ja sartzen ematen diozu gura eta palante. Eta zenbat ratotxo egon beharko da orain? Asko, jango dugu berandu. Eta baduzu ezertxo bait, pikoteo edo, erakutsi. Etorri. Daukago hemen patea. Vale. Dagoela Ja ja bukatuta. Ze- Ere bai, aceitunas daudela hemen. Aceitunak ere. Aceitunas con anchoa. Vale. Eta patatak ere bai, baina bukatu dira ere bai, uste dut. Ez daudeak. Eta patatak. Bai. Perfecto. Eta zuek ze zarete pintxak, ez? Bueno, más o menos. Ui. Claro, atzo juerga imaginatzen dut, ez? Bai, asko. Eta kostatzen da ona etortzea. Pego una barbaridad. Baina, bueno, zuek ere gustora hemen eserita. Eta hemen bazkaldu behar duzue, ondartzako aukietan. Sentau, a gusto. Eta, bueno, eta ja edaten berriz ere. Siempre, beti. Eta hemendik zer moduz ere. Pues oso ongi. Eta zein da gaurko plana bazkaldu ostean? Pues fregar, eta gero ja ikusiko dugu. Claro, imaginatzen dut banatzen zaretela horrela, sukaldatzen dutenak eta gero garbitzen dutenak. Pues bai, tokatuko da, bueno, es lo que hay. Bueno, utziko zaitut ez hemen, sukaldaria sukaldatzen eta zuek hemen deskantzatzen eta gero ongi bazkaltzeko. Hori da. Venga, disfrutatu kuadrilla. Berdin. Agur. A ber, erakutsi zure kalderetea. Bueno, hemen daukagu untzia, tipulak, patatak ez. Tipula, patata, pimiento, astu zaiten nola ditzen den. Piperra, bai. Piperra, bai, piper berdeak, baratxuria, eta listo. Eta zergatik patatari gabe? Momentuz patada, hori da. Vale. Da prozesu desberdin bat, ez? Hombre, noski. Vale. Bai. Eta zenbat pertsonentzako sukaldatzen ari zara? Amasei pertsonentzako. Bueno, hasieran amasei zan ginen, baina ez dakit, guain ja, ez dakit, hogei, ez dakit. Eta zein da zure toke espezial, edo zein da bereziena? Ezin da san. Ai? Sekretua. Sekreto? Ez du ezer berezirik hau? Ez dakit. Ez dago deus ez. Eta gero egin duzue postreren bat, edo? Bai, bueno, meloia daukagu, bueno, banatu den udaletxea, meloia eta, bueno, trentzak edo horrelako zerbait lazoak edo, ez dakit, txokolatezko lazoak. Bueno, berala imaginatzen dut bazkalduko duzuela. Nola? Berehala bazkalduko duzu edo zenbat tardatuko du?
Ez dakit zer duten, baina... Orain geratzen zaio. Bai. Bueno, Irutan edo, ez dakit, ailegatu behar dira jende asko. Eta, lan egiten ari dira. Baina momentuz hemen oporreketan. zuek oporretan zaudetenak hemen zaudete, eh? Horixe, hombre. Sortzi, goizeko sortxetatik hemen. Goizeko sortzietatik? Ze, baina, zergatik horren goiz? Hombre, amaiketakoa egin behar. Ah, bale, Amaiketakoa, amaiketakoarekin txistorra, tozinoa, bai, eta kareta de kuto. Oh, bueno. Ba, egun ederra, eta gero zer egingo duzu arratsaldean? Bueno, ni joanen naiz Iruñara zeren Judas Priest jotzen dute arenan, bai, Nafarroa arenan. Bueno, ba, planazo, ez? Orain burlata eta gero ja Iruñara. Bai, dela hostia. Bueno, ba, disfrutatu eguna eta ongi pasa. Venga, Berdin, aio. agur. Que le he dicho que estoy de baja al jefe. Digo, estoy de baja, bajado aquí. Bueno, ¿qué tal? Calor, ¿eh? Para trabajar. Hostias, es que Hostia. pega una... Y aquí no hemos pillado ni una sola sombra, nada. Nos tienen castigados. Así cogemos el color. Agaremos. Estaba viendo las gafas que iban a quedar caldosas. Joder. Sois los terceros que venís. Han ido a la de la SER, Y ahora las el Diario de amarillas. Navarra. Bueno, estáis todos por aquí, ¿no? Pululando. Normal. Hacía 2 años que no se hacía. Ya. El año pasado se canceló. Buenas. Amanitas y trucos. Esto no es mío, se lo estoy guardando a él. Para que quede seria la cosa. Bai? A ber, hemen ikusten zaitut tomatiekin. Zergatik zaudete peratzen eta zalakentzen tomateari? Aziuriko kentzeko. Ah, bale. Osea, ginte duzuet naturala, ez? Bai, barratzekoa. Bale. Eta gero hau botatzeko kaldereteara da? Ez, ondo zatitxiko eta jateko berehala. Jateko, bale, Berehala. entxalada. Bai, ensaladan. Bale, eta gero zer duzu entxalada ostean? Ensalada osten, gero 6 kia bilotzena eta gero kalderete. Untxeekin eta patatakin. Erakutsiko diazu, mesedez? Hone esan, oie, ezagutziko. Baina, Non dago kalderete, ni ez dakin non dago. esan eta kontatu. A ber, kalderetea. Ah, ya daukazu egina. Egina, patata eta untxia. Keixo, patata eta untxia. Egina dago. Piperra da, bai, egina dago, bai. Bale, eta noizik etorri zarete orduan hemen? Goizeko 9 hamarretan, Jolin. dana prestatzen. Da, prestatzen leku hartzeko ere, imaginatzen dut. Bai, dana. Eta Goi. beroa ekiditzeko agian ere? Bueno, itxalan badago, itxalan gaude. Bueno, eta hemen piperra da esan duzu. Hori da piperra bere, bai. Bueno, ere etxekoa, baratzekoa. Fikitzeko, gero jateko. Baina da etxekoa piperra. Bai, etxekoa, momentuz baratzatik dana da. Eta ze non dago baratza? Oarten, Guarte, bale, hemen ondoan. hemen urbi, bai, hemen ondoan, bai. Eta postrea daukazu edo, erakutsi. Postrea ez dakit. Jose, postrea,
Meloi edo. Begira, postra hemen, daukagu txikitxo. Zider, aitzona, bai, baina. Argazkia teatzeko. Ah, bale, gara, da aitana dena. Oida, postrea meloia. Eta ere meloia. Meloia eta bizkotxo. Oi, hori da postra, ze gozoa. Jolin, ze gozoa. Bueno, ba, disfrutatu askaria, Venga. Zenbat zaudete? 18 bitarten. Bueno, Kuadrilla handi zamar, ederra. Bai, kuadrian dia. Bueno, ba, disfrutatu kuadria. Venga, vale, eskerrik Venga, asko. agur. Txoin. Arreta deitu diazu ez, hemen zaudete sukaldatzen. Gaur ez. Zergatik, ez? Tarresak handia. Karo, oso goiz esnatu behar da, sukaldatu. Beraz, hau da zuen maskaria, ez? Pelotazoak eta txetoak. Eta bokata. Eta bokata ba, etxetik. Bai. Eta zerezkoa da. Hau solomo gazta. Eta egin duzu gaur? Bai, goizean. Zuek edo... Ni. Edo zure gurasoak? Ez, Bueno. A ver, eta zure bokata? Nire ere bai, solomo bokata. Solomo, eta zurea? Nire ere bai. Eta zurea? Baita. Ere, solomoa? Bueno, baina elkarrekin ez duzu egin, ez? Ez. Eta zer dutan esnatu zarete, ba? Amabitan. Bai, nik ere. Eta, bueno, leku aurkitu duzue, gutxienez? Bai. Eta, bueno, eta hor zer dago karro horretan, a ber? Mojitos, geroko. Mojitoak egiteko, eta Bai. zer hau turbo? Turbo. Nahi ez du. Ai, ez. Hombre, lanean nago, hombre, zer da turbo? Da turbo da un chupito potente. Bai, A ber, bauka gutxegi, baina está poco de sabor fuerte. Orduan, argi daukat zuei bazkaria berdin zaizuela, zuen nahi duzue Mojito, hori da. Mojito, turbo, hemendik ikusten dutenetarik, eh? Claro. Bueno, ba, hemen utziko zaituzte, edate eta pelotazoekin. Hori da. Venga, ba, disfrutatu pelotazoak. Agur. Egunon! Bazkaltzeko ordua da, neska! Hemen lotan zaudete, zergatik? Ez duzularik egin edo? Bai. Eta, bazkaldu duzu eia? Ez, oraindik ez. Eta nork dago sukaldatzen? Laguna, beste laguna. Zu hemen lotan, eta laguna sukaldatzen, Haze laguna, Eta zuek orduan, ere hemen, ez egin gabe? Ez, egin dugu erosketa. Bueno, patatak, ez? Orain, gutxienez gozea ointzeko patata batzuk. Bai. Eta gero zer bazkalduko duzue? Calderetea. Bueno, ba. Bueno, macarroyak, no somos tan profesionales. Vale. Ya caldereta demasiado pro, edo. Ahora que sí, habría que madrugar eta ez. Claro, makarroia dira azkarrago, ez? Bai, hori, azkarrago. Bueno, hemen gustora ikusten zaituztet, zuri gehien bat. Bai. Eta, bueno, patatekin utziko zaituztet. Eta gero postra? Ez dugu erosi. Ez duzu erosi. Nik uste lana gaizki egin duzuela, Zuen lana zela erosketa ere gaizki. Postrerik gabe? Bai. Eta makarroiak eta jazta. Eta patatak. Hemen utziko zaituztet makarroia eta patatekin. Disfrutatu. Agur! Que le he dicho que estoy de baja al jefe. Digo, estoy de baja, bajado aquí. Bueno, ¿qué tal?
calor, para trabajar. Hostias, es que Hostia. pega una... Y aquí no hemos pillado ni una sola sombra, nada. Nos tienen castigados. Así cogemos el color. Algo haremos. Estaba viendo las gafas que van a quedar caldosas. Joder. Sois los terceros que de mí. Han ido a la de la SER, Y ahora las el Diario de Navarra. Bueno, estáis todos por aquí, ¿no? Pululando. Normal. Hacía 2 años que no se hacía. El año pasado se canceló. Buenas. Amanitas y trucos. Esto no es mío, se lo estoy guardando a él. Para que quede seria la cosa. Sube. El premio. Sí, el premio sí. Luego se define. Zer egiten ari zarete orduan? Kalderete. Ausartu zarete kalderete bat egitera. Zorionak, ze hemen gazteak egon naiz gazteekin hitz egiten eta beraiek makarroia, entsalada bat eta edo bokata bat hori da. Bea, azaldu nola egin duzuen? Ba, Torri, hemen agian beste aldera, bai? pues, lehenengo, pasa dugu, bueno, el conejo. Untzia. Bai, pues nada, egin dugu pizka bat. Eta gero bota dugu, egin dugu sofrito bat. Eta gero tomatea eta horrela. Eta ja egin ditugu patatak, bota dugu dena, eta jazta. bueno, lehenengo dena moztu dugu superongi, Ja. Eta darama, Eta jazta. Eta zenbat ratutxo geratzen zaio? Ba, ordu erdi bat edo horrela. Bueno, irendik geratzen Bai, zaio. bai. Eta bero honekin, zer moduz? Ja, egiten du bero, horrekle, baina, bueno, jazta. Bai, En la agian- sombra super gustu. agian bueltatzen gara itzalera, Bai. eta kontatzen diazue, erosi duzuen zerbait, pikoteo, postre, bai? Erosi duzuen? Bezala comida ya. Ja, claro, es que Pikoteo. bazazte pixka bat berandu, ez? Bai. Baina, bueno, Zer ordutan etorri zarete hemen sukaldatzera? 11 erditan. Bueno, goiz esnatu zarete, imaginatzen dut pixka bat, ez? 10 edo horrela. Bueno. Eta pikoteo jandu zueia. Patata batzuk, fuet, espetek. Ona, marka ona. Bai, super ona. Bueno. Eta, pues hori. Nik uste dut pinta ona dauka, oraindik geratzen zaio ratotxo bat, beraz jarraitu pikoteoa eta espetekrekin, baina bueno. Disfrutatu azkaria eta gero zer egingo zue, Baskalostean. Pues ez dakigu hemen egon ratutxo bat hemen. Gure lagunekin, eta jazta. Eta gero, Bai, Txaranga, bueno. Eta ondo pasa. Bueno, hori da, ondo pasa, kuadria, venga, disfrutatu.
mota askotako bazkariak topatu ditugu, normalena kalderetea, baina ere hau topatu ditugu txetoak, bokatak, makarroiak denetari. Baina, bueno, garrantzitsuna argi dago dela kuadriaekin egotea, lagunekin egotea eta disfrutatzea noski baietz. Beraz, hemen utziko ditugu disfrutatzen eta bazkaltzen, eta hemen amaitzen dugu. Mi esker hor egoteagatik. Agur! Elek berri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa, amortizazio planen azterketa, ibilgailu elektrikoa kargatzeko puntuen instalazioa, finantziazio aukerak, Elek berri. Naturan egun batzuk pasa nahi, etorri hotel Baztanera, bista ederrak dituzten logeletan atseden hartu. Familiendako leku paregabea, igerilekua, parkea, jardin handiak. Etxeko maskota ere etorri daiteke. Gure erretegian prestatutako kalitatezko janaria dastatu. Arrozetan espezializatuak, bertan jateko edo kanpora eramateko. Kafetegian, plater kombinatuak, razioak, merenduak, denetatik dugu. Lasaitasun bila bazabiltza bizita gaitzazu. Erreserbak egiteko deitu 948 5 8 00 50 telefonora.